Arratsalde on guztioi, arratsalde on eta ongi etorria berriz ere Eibarra. Eibarren orain gutxi lasterketa garrantzitsu bat izan dugu, emakumezkoen Eibar Hiria saria, baina ate joka dugu Balentziagaren oroimenezkoa eta horrek jarriko gaitu itzuliaren ataritan. Beraz, esan daiteke egunotan Eibar munduan txirrindularitzaren zentroa, hiriburua izango dela. Gaur Balentziagaren oroimenezkoa aurkeztuko dizuegu, 2019ko Balentziagaren oroimenezkoa. Datorren igandean jokatuko da eta 48. edizioa izango du. Buenas tardes a todos, bienvenidos y gracias por responder así a la invitación del Club Ciclista Eibarrés. Eibar, hace muy pocos días, ha sido el centro de la mejor carrera del Estado en la categoría femenina. Dentro de muy pocos días, el domingo, se va a disputar aquí la mejor prueba de aficionados del Estado. Y esa será ya la antesala de la Vuelta al País Vasco, de la Itzulia. Entonces, estos días podemos decir que Eibar será el centro del ciclismo mundial. Ezertan hasi aurretik, aipamena mailan ditugun agintariei, Ángel López, Club Ciclista Eibarreseko presidentea, Beñat Urain, lasterketako zuzendari nagusia, Jesus Gutiérrez, aldundiko ordezkaria, eta Eibarko alkatea, Miguel de los Toyos. Eta gaur, gonbidapena luzatu diegu ere txirrindulariei. Eta ez dakit Balentziagaren oroimenezkoan inoiz bat dorsala bertan izan duten. Bat dorsala aurten hemen dugu Iñigo Elosegi, Lizarte taldeko txirrindularia, Gaizka Sotil, Laboral Kutxako txirrindularia, Jon Agirre, Bake Ideus taldeko txirrindularia, Oier Lazkano, Caja Rural Seguros Erregia taldeko txirrindularia, atzean Mikel Mujika, Eibar Hiria taldeko txirrindularia, Jon Ibarluzea, Eulen taldeko ordezkaria, Julen Amarika, Telkom taldeko ordezkaria, eta Arkaitz Agirre, Eiser Hirumet taldeko ziklista. Gipuzkoako Federazioko presidentea ere, Eduardo Soto ere, agurtu egingo dugu. Eta bi profesional ere baditugu gure bi taldeetako ordezkariak, Euskadi Murias taldetik Mikel Aristi eta Euskadi Fundaziotik Peio Goikoetxea. Aurkezpenak eginda eta aurrera jo aurretik oroitzapenean pertsona bat izan nahi dugu. Gaur goizean badakizue Markina Xemeinen istripu bat izan dela, furgoneta batek tamalez beste ziklista bat harrapatu du, ziklista hori hil egin da, Eibarren oso ezaguna, ondarrutarra, Markinan bizi zena, eta gogoan izan nahi dugu une honetan, besarkadarik handiena bere familiari. Eta besterik gabe, atarikoak utzi eta ja kokatzen hasiko gara, ziklistek ere izango dute gogoa ja zentratzen hasteko, eta guk ere bai, aurtengo Balentziagaren oroimenezkoan, 48. edizioa, 47ko irabazlerik ez dugu, iazko lasterketa gorabeheratsua izan zen, tamalez ezin izan zen bukatu, espero dezagun aurten astro guztiak alineatuta izatea eta guztiak gurekin izatea. Hori bai, saio hau, aurkezpen hau, streaming bidez jarraitzen ari da jendea. Iaz 100 pertsona izan ziren streaming bidez jarraitu zutenak, horiei ere hemendik gure agurra. Eta besterik gabe, presidenteari, Eibarko Txirrindulari Elkarteko presidenteari, Ángel Lópezi, emango diogu hitza. Eskerrik asko, Arritxu. Arratsalde on, Arritxuk esan digun bezala, beste behin albiste txar batekin esnatu gara gaur. Beste txirrindulari bat hil dala gure errepidetan, Markinan hain zuzen ere. Eibarko Txirrindulari Elkarteak bere senide eta lagunengan bere elkartasuna adierazi nahi du. Otro golpe más en este goteo incesante en el que el perjudicado siempre es el mismo, el más débil, el ciclista. Hori esanda, eskerrak eman nahi dizkiot gaur Balentziaga Memorialaren 48. edizioaren aurkezpen honetara gerturatu zareten guztioi,. Eta baita ere streaming bidez zuzenean ikusten gaituztenoi. Buenas tardes y muchas gracias a todos los que hoy os habéis acercado a esta presentación de la 48ª edición del Memorial Balenciaga y a los que nos siguen en directo vía streaming. Iaz, tamalez, dakizuen bezala, ezin izan genduan gure helburua lortu eta pairatu genduen egoera horrek lasterketa bertan behera lagatzera behartu gintuen. Sentimendu kontraesan batzuk igaro ondoren erabaki zuzena hartu genduela esan genezake. Y eso nos ha motivado más si cabe a levantarnos y a trabajar para evitar que lo sucedido vuelva a repetirse. Desde aquí me gustaría agradecer una vez más la comprensión recibida desde todos los estamentos. Pero hoy estamos aquí para presentar esta nueva edición de este Memorial Balenciaga y con esta ya van 48. Una prueba que contará con el mejor pelotón aficionado, cuyos corredores vendrán a Eibar deseando lucir sus credenciales una vez más en esta carrera. Prueba esta en la que, como ya ocurriera el pasado 24 de marzo con la prueba femenina, cuenta con novedades tanto tecnológicas como de seguridad. En este capítulo tenemos que comentar que se refuerzan de forma significativa las medidas preventivas, como por ejemplo se han desarrollado unos avisadores óptico-acústicos para que los ciclistas puedan detectar cualquier obstáculo por medio de este sistema, probados ya con éxito desde la pasada temporada. Asimismo, se reforzarán los servicios sanitarios, como más adelante nos comentará el director de organización, Beñat Urain. Y si esto fuera poco, también están los ascensos y descensos de los tres últimos puertos grabados y subidos a YouTube para que los participantes de la prueba conozcan sus características. En el aspecto tecnológico, decir que aparte de los ya probados en la pasada temporada para seguir Radio Vuelta desde nuestro móvil, gracias a la aplicación Zello, también podemos disfrutar de las imágenes en directo vía streaming a través de nuestra página web o la página del ayuntamiento. Y en línea de meta con una pantalla gigante que nos ofrecerá la empresa Sport Public. Asimismo, también en la web del club podremos hacer el recorrido virtual de toda la carrera en 3D. Luego veremos una demostración que nos hará Ramón Arizaga. Todos estos avances que nos ofrece la tecnología los hemos sabido aprovechar para ofrecer el mejor espectáculo posible al aficionado al ciclismo. Desde el Club Ciclista Eibarrés, una vez más queremos mostrar nuestro agradecimiento público a todos los que hacen posible que desde la ilusión podamos ofrecer este noble espectáculo a la ciudadanía, como son las instituciones, patrocinadores grandes y pequeños, y, como no, a todos los que nos ayudan de forma altruista a hacer realidad estos proyectos. Aurten, ziur nago gure errepideak eta kaleak jendez leporaino egongo direla ikuskizun aparta hau disfrutatzeko. Eta azkenik, nola ez, eskertzea gaur gurekin dauden guztioi mahai honetan, hau da Eibarko alkatea Miguel de los Toyos, Jesus Gutiérrez Gipuzkoako Foru Aldunditik, nire aldamenean Eduardo Soto Gipuzkoako Txirrindulari Federazioan presidentea, eta orain alkate jaunak dauka hitza, eta gerotsuago Beñat Urainek argituko dizkigu probaren xehetasunak. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Angel. Angelek aipatu du, horrelako lasterketa bat aurrera ateratzeko jende askoren laguntza behar da, babesleak behar dira, baina instituzioak ere behar dira, eta etxeko instituzioa lehenengoa, eta honen atzean dagoena beti udaletxea da. Beraz, Miguel de los Toyos, zurea da hitza. Eskerrik asko, Arritxu. En primer lugar, como no podía ser de otra manera, es un recuerdo para el fallecido en el accidente de Marquina y una reivindicación de respeto en la carretera al más débil, que en este caso es el ciclista, ¿no? Dicho esto, a mí el ciclismo cada vez me maravilla más, cada vez admiro más el mundo del ciclismo y voy a poner dos ejemplos muy rápidos porque creo que son muy significativos, ¿no? Hace un año el Club Ciclista, que está en 1000 embolados, quisieron meterse en uno más y plantearon la posibilidad de hacer una carrera femenina y un ciudad de Eibar y pa probar a ver qué pasa, ¿no? Y funcionó lo suficientemente bien para haber venido este año y con un mayor esfuerzo por parte de todos, pero sobre todo por parte de ellos organizativo, se apostó por la Copa de España, ¿no? Y los datos avalan que ha sido un absoluto éxito, con lo cual uno espera que dentro de 47 años alguien esté aquí presentando la edición 48 de la Copa de España femenina y mucha gente viéndolo, ¿no? Porque existe esa capacidad en la organización del ciclismo, ¿no? En Eibar, que que todo aquello que hace es capaz de hacerlo bien, ¿no? Y cuando algo falla, y es mi segundo ejemplo, que es pues, la edición del año pasado del Balenciaga, yo creo que fue ejemplarizante cómo es capaz de suspenderse una carrera, de llegar un pelotón controlado y que hubiera tanta gente esperando como si hubiera habido un final de etapa, ¿no? Y eso hace que la gente reconoció que no todo se puede controlar, y yo creo que esa espera que llegara el pelotón era un reconocimiento por parte del público, pero no solo eso, creo que todos los patrocinadores, todos los que apostaron por la carrera, tuvieron un absoluto respeto por lo que pasó. La organización tuvo la capacidad de hacer un reconocimiento posterior a todos los patrocinadores y yo desde luego me admira, ¿no? Me admira esa capacidad de salir al paso de las situaciones que se pueden generar, que no son controlables, y ese ejemplo, ¿no?, de deportividad, de respeto y de reconocimiento a quien trabaja por el ciclismo, ¿no? A veces no salen las cosas como se quieren, no va a ser el caso de este año, sin duda, pero a mí me admiró ver Toribio Echeverría lleno de gente cuando se sabía que se había suspendido la carrera, la gente no se fue, me sorprendió, me emocionó ver llegar a los chavales y la gente aplaudiendo y toda esta gente pasándolo muy mal, pero aún así todo ser capaces de levantar la cabeza, mirar pa'lante y organizar una edición 48 mejor si cabe, ¿no? Y quedan 2 añitos para el 50 y a mí me da un miedo del copón porque ya estarán preparando la carta a los Reyes Magos. Y yo, mira, ahora públicamente lo digo, os daremos lo que pidáis, porque seguro que la 50 edición del Memorial Balenciaga merecerá la pena que todos hagamos un esfuerzo para que quede en la historia de la ciudad y el memorial, ¿no? Y por tanto hay que hacer la 48, hay que hacer la 49, pero la 50 seguro que guardaremos en la retina todo lo que se haga para que sea un éxito. Estamos en la 48, muchos de que participaron en la 48 igual en la 50 están ya en profesionales y vendrán aquí como invitados para decir cómo fue su experiencia, porque realmente el Balenciaga es una carrera que marca, ¿no? Que marca a los ciclistas, que marca al ciclismo. Insisto, a mí como aficionado al ciclismo me admira, ¿no? Y además me gusta que Arritxu, cuando dice que Eibar es el centro del mundo, lo voy a coger de embajadora, joder, porque es verdad que se hacen bien las cosas en esta ciudad, en el mundo del ciclismo, porque así se nos reconoce desde fuera y eso es importante. Por tanto, mucha suerte a los chavales el domingo, a los que participen y que gane el mejor y que nos veamos en las siguientes ediciones también. Eskerrik asko, Miguel. Udaletxeak bezala, aldundiak ere laguntzen du eta aldunditik etxeko bat dugu. Jesus Gutierrez, zurea da hitza. Eskerrik asko, Arritxu. Bueno, ekitaldi hau hasi baino lehenago, Beñati galdetu diot. Pixka bat harrituta gelditu nintzen, aurreko egunean ikusten, kartelaren argazkiza, ezta? Nik uste dut hori ikur bat dala. Ez da bat ere erreza edo bat ere normala, horrelako argazki bat ikustea, hau da, Toribio Etxeberrian, pelotoia neutralizatuta eta normaltasun asko, ezta? Egia esateko iaz, nik uste dut, izugarrizko kolpea izan zala denontzako suspentsioa izan ostian, ezta? Baina era berean, eredugarria izan zen Club Ciclistako kudeaketa. Zelako modu onean bideratu zuen suspentsio hori. Eta adierazgarriena nik uste dudala argazki hau. Nun normaltasun askoz ikusten da pelotoia bertan, Toribio Etxeberrian, eta bandator alkatearekin, zelan jendia be gelditu zan bertan ikusten, ez da? Eta era berean ez txalotzen bakarrik txirrindulariei, normalian pasatzen dan moduan, baizik eta antolatzaileei ere, eta ni pentsatzen dut hori aipatzekoa dala. Muchas veces, la verdad es que la reflexión que nos solemos hacer es que las personas que estáis en el Club Ciclista durante tantos años, sois personas con muchos sombreros. Os quitáis, os ponéis sombreros. La verdad es que Miguel hablaba antes de la calidad de las organizaciones, ¿no? Pero yo creo que no es solo saber organizar pruebas ciclistas o pruebas deportivas, ¿no? Cuando empezamos a hablar del concierto de primavera, del día de la chistorra, del día del pedal, y vemos toda la capacidad que tenéis a lo largo de todo el año para organizar desde carreras de cadetes, juveniles y demás. Ahora estamos, como probablemente, decía Arritxu, la que sea la mejor prueba de la Copa de España, aficionados, el Memorial Balenciaga. Pero es que dentro de unos días vamos a estar otra vez en una prueba élite UCI. Vamos a estar con gente del Club Ciclista que va a estar en la Itzulia, que en agosto va a estar en la Clásica de San Sebastián, y yo creo que ese es un gran valor, ¿no? Esos sombreros que os quitáis, os ponéis con esa facilidad que para mí es un gran valor, y vosotros que estáis en el día a día, como tenéis tanta facilidad para quitaros y poneros sombreros, pues muchas veces no os dais cuenta, pero creo que de vez en cuando nosotros sí os vemos desde la chapela hasta cualquier tipo de sombrero más dottore, ¿no?, que se dice en euskera, y eso verdaderamente es lo que os da un gran valor. Besterik ez. Eskerrik asko, Jesus. No, txirrindularitzan badakizue, txirrindulariak importanteak dira. Klubak importanteak dira, kluben lana ez balego, txirrindularitzak ezingo luke aurrera egin. Eta txirrindularitza arbol bat bezala ulertuta, klubak adarrak izango lirateke eta enborra federazioa izango litzateke. Eta Gipuzkoan, harro esan dezakegu, eredu dela federazioa. Federazioak Gipuzkoan antolatzen duen bezain beste karrera, hemengo lurraldetan besterik ez da egiten. Balore handia eman behar zaio Gipuzkoako aldundiak ez kasu honetan federazioak egiten duenari, eta bertako burua dugu gaur hemen, probarik nagusienean, guztiaren aita esango dugu, Eduardo Soto. Bueno, ez naiz ados, ez nago ados, zuk esan duzu. Zeren guk, nolabait alderantziz, txirrindulari esker eta klub esker, gu bakarrik egiten duguna antolatzea nolabait, koordinatzea eta beste barik, ez dugu egiten. Gu nahi dut esan, txirrindulari, Gipuzkoako txirrindulari oain, bueno, ez den igandean parte hartuko dutenei, baloratzea, zer dan, holako proba parte hartzea. Eta aukerak ez dute, Espainiako lasterka onena eta giroko, parte hartzea, hori da esker, zergatik, klube esker, ez federazioatikan. Federazioatikan egiten dugun, ahal dugun guztia, baina zuen laguntzagatik eta zuen lanagatik eta txirrindularien esfortzuagatik sortzen da dagoena, besterik ez. Eskerrik asko, Eduardo. Eta ja muinera heldu behar dugu. 48. edizio honek izango dituen ezaugarrietara. Azkenengo irabazlea Álvaro Cuadros izan zen, Caja Ruralekoa bigarren Sergio Samitier izan zen Lizartekoa, egun Euskadi Murias taldean dugun txirrindularia. Tira, ea aurtengo irabazleek ere izaten duten ahalmena badute, seguru, baina, bueno, modua urrats hori emateko. Aurten parte hartuko dutenek, Beñat Urain, lehenengo zer nolako ibilbidea izango dute eta bigarren zer nolako parte hartzea izango dugu aurtengo edizioan. Arratsalde on denori eta eskerrak etorri zaretelako. Eskerrik asko Miguel, Jesus eta Eduardo esan dizuen hitz horiengatik. Hunkigarriak izan direlako, ez? Azkenean lan handia dago, batzutan ondo irtetzen da, beste batzutan txarto. Baina, bueno, hori, eskerrik asko zuen hitzengatik. Lasterketako parte teknikoara sartuta, aurten 25 talde izango ditugu. Talde bakoitza zazpi korredore izango dira, eta guztira 175 parte hartze izango dira proban. Serán 25 equipos de 7 corredores y en total serán 175 participantes que saldrán el domingo en la línea de salida. La estructura técnica de la carrera va a ser parecida al año pasado y sí, también el recorrido también. El coche oficial de la prueba va a ser Skoda, la seguridad de la prueba va a estar a cargo de la Ertzaintza, con ayuda de 30 motos enlaces. También va a haber gente a pie a tierra, Casa Cantabria, Casa Galicia, la Policía Municipal de Eibar y distintas localidades que también nos ayuda la Policía Municipal. También contaremos con Lambretta y colaboradores del club que van a cerrar los puntos más concretos de la carrera. Recalcar la labor de Motoenlace, Casa Cantabria, Casa Galicia y la Policía Municipal, porque sí en Balenciaga y sí en las demás pruebas también nos echan una mano a la hora de De cerrar todo lo que se necesita cerrar en las calles. Vamos a disponer de 3 médicos en carrera y 3 ambulancias. De esas 3 ambulancias, 2 van a ser básicas y una va a ser medicalizada. Uno de los médicos va a ser Jesús Ángel Sainz y bueno, los otros 2 médicos van a ser contratados por la DIA. Fotofinish va a estar a cargo de G93 y Radio Vuelta va a retransmitir, va a estar a cargo de Ramón Arizaga y Iñigo Lazcano. El jurado técnico va a estar compuesto por Miguel Vargas, el que va a ser el presidente de la prueba, adjunto 1 Ignacio Sanz, adjunto 2 Juan Mari López y llegada a crono Víctor Martínez, comisario en moto Unai de Miguel y comisario en moto Josecho Galdós. Vamos a disponer de 2 reguladores para coordinar un poco todo el tema de motos y coches que se pueden juntar en la mitad de la carrera y que van a ser Mikel Hernández y Orkatz Amuchastegui. La asistencia dirigida hacia los corredores va a estar a cargo de la empresa Sport Public, que va a poner 3 coches neutros y una moto neutra. Esa sería un poco la parte técnica de la carrera. Y ahora, un poco para repasar el recorrido. El recorrido de este año va a ser el mismo del año pasado. Y bueno, ya que tenemos el vídeo que da, después de dar unas explicaciones, meteremos el vídeo para que veáis cómo va a ser el recorrido. Va a haber una meta, un sprint especial en Deva, va a haber, luego subiremos Itziar, primera montaña, Alto Meagas, segunda montaña, Loyola meta volante, Alto Azcárate, tercera montaña, en Osintxu va a haber otro sprint especial, subiremos a Elgueta, bajaremos a Arrasate, Márzaga, en Eibar tenemos otra meta volante y luego, ahí llegaríamos ya, pasaremos por Eibar este año, que el año pasado no pasamos, y ya ahí entraríamos ya en la zona más caliente de la carrera. Ya creemos que en Ixua San Miguel se va a decidir casi todo en la carrera y se subirá de Eibar a Ixua, se bajará pa Etxebarri, se subirá Alto San Miguel y de Alto San Miguel por Elgoibar llegaremos a Toribio Etxebarria, que será la meta de este año también. Y, bueno, un poco, pues este año, la novedad de este año, el vídeo que se ha creado. Que todos estos vídeos van a estar colgados en la página web del club, junto con más vídeos. Serán los de mañana, porque le falta de fotografía, pero queríamos enseñaros. Ahí está el pueblo. Zumaya, Zumaya. A partir de mañana estará el recorrido en la página web, donde podéis hacer el clic y ver el recorrido virtual. También este año, como ha dicho Ángel antes, hay novedad técnica. Hemos realizado unos vídeos para así equipos y corredores que entrando en el YouTube, en la página del Club Ciclista, tienen todas las bajadas y subidas en los 3 últimos puertos, para que puedan, antes de venir a carrera, para que puedan ver cómo son las bajadas y subidas. Luego también comentar todos los maillotes y todos los patrocinadores que tenemos aquí delante expuestos. El vencedor va a estar patrocinado por el ayuntamiento, la montaña va a estar patrocinado por Ecoland Sports, la primer sub-23 va a llevar el logo del Club Ciclista, combatividad va a estar patrocinado por Laurel y Hardy, sprint especial va a estar patrocinado por Avia, metas volantes por Hotel Castillo, primer escalón por Curia Electricidad y combinada, que va a ser, una, los tienen que puntuar en las sprints especiales y meta volantes. Si puntúan en las dos, se llevarían en la combinada. El que si entra primero en meta volante y pasa primero por sprint especial, se llevaría también la combinada. Y aparte de esto, agradecer a todo el mundo que colabora con esta carrera, sí, con esta y con las demás, y que a ver el domingo si sale todo bien y hay buen ambiente y se puede disfrutar de un día de carrera. Eskerrik asko, Beñat.. Bueno, hemen esan dutenarekin eta bide horrekin ematen du erraz erraza dela bidea eta egiten dela erraz erraz. Jakin dezagun orain protagonistek zer dioten. Eta hasi bat dorsalarekin hasiko gara. Iñigo Elosegi, aurrena benetan eskerrik asko gaur hemen gurekin izateagatik eta hemen elkartu zaretenoi esan behar dizuet, Iñigo Elosegi eta Oier Lazkanok joan den igandean Gante Wevelgem klasika korritu zutela Espainiako selekzioarekin, 180 kilometroko karrera, 36 bakarrik heldu ziren helmugara, eta horietako bat Iñigo Elosegi izan zen. Iñigo, impresionante. Bai, oraindik ez dut ahaztu sufrimendua eta, bueno, oraindik ohean pesadillak dauzkat. <laughs> Baina zer zan, abiadura, ibilbidea, zer zen? Ez, haize asko zegoen, ta ja hasieratik, ba, abanikoak egon ziren, ta 10. kilometrotik helmugara arte, ba, a tope joan ginen, ta azkenean, ba, bueno, pelotoia apurtuz joan zen, ta, bueno, gero ta txirrindulari gutxiago geratzen ginen, ta azkenean, ba, hori, ba, 36 heldu ginen. Ez zen ailegatu, berak nahi zuen, baina ia-ia Balenciagako ibilbidea egin zuen ze 180 kilometro, 20 kilometro faltan, pentsa, 160 kilometro eginda, Oier Lazkano, Urko Berrade, Xabier Mikel Azparren, horiek kanporatuak, Xabi Cañellas, kanporatuak izan ziren. 20 kilometro faltan, Oier, a quién se le ocurre? 30 kilometro falta, bai. Proben lasterketa zetorren, da lasterketatik kanpo. Eta zer zindoazten oso oso atzeratuta? Oso oso ez, baino 3-4 minutura edo, bai. Ba, pentsa. Ze iruditu zitzaizun zuri, Gante Wevelgem? Oso gogorra. Balenciaga preparatzeko ona. Jo, bai, bai. Bai. <laughs> Mendirik gabe, baino abiadura handia. Ikigarria. Bueno, estos corredores van a estar el domingo disputando el Balenciaga. Y disputando, os voy a decir, el Balenciaga puntúa para la Copa de España. Este domingo se ha jugado en Torredonjimeno la anterior prueba, la ganó Sergio Martín, compañero de Oier Lazkano. El domingo quedó Joel Nicolau en segunda posición, compañero de Lazkano, pero el líder es del equipo de Íñigo, Roger Adrià. Y el segundo de la Copa de España, Kiko Galván, también es del equipo de Íñigo. El tercero en la clasificación general es del equipo de Caja. Entonces, Íñigo, dorsal 1, ¿te van a dejar lucir el dorsal 1 o vas a tener que currar para esas fieras? Hombre, lucirlo lo luciremos porque lo voy a llevar, pero bueno, luego ya sabemos en carrera lo que pasa. Pero bueno, no, está, la verdad que los dos compañeros tenían que disputar este año Copa y mira, han empezado perfectos de forma y la verdad que van primero y segundo porque se lo merecen, o sea que nada, ahí estaremos dando caña y a ver si el amigo no nos da mucha tampoco. El amigo es ese. <laughs> Oier, no sé, ¿con Joel Nicolau hay posibilidades de ganar Copa de España o cómo está el panorama? Espero que sí, ¿no? Pa eso estamos aquí, para eso vamos a trabajar para él. En Aiztondo, la anterior prueba de la Copa de España que se ha disputado en Euskadi, vimos una de las demostraciones en las que en años no hemos visto en categoría aficionados. La última vuelta que hizo Íñigo Elosegui tirando del grupo es de chapó, Íñigo, chapó, benetan. No ganaste, al final además se llevó el Gomur en la prueba, pero lo que hiciste, yo creo, igual vamos a preguntar al resto. Sí. Julen, de acuerdo. Mikel, Gaizka, <laughs> es que fue impresionante, de verdad. Pero entre Lizarte y Caja hay otros equipos que van a querer lucirse en el Balenciaga y sacarse, por ejemplo, la espina de Gorla, Jon Aguirre, un corredor que este año ganó en Ereño. Ereño es una de las pruebas igual de las más duras de la categoría sub-23 del Lehendakari. Ganó Jon Aguirre su primera prueba ganada. Era uno de los favoritos para Gorla y en la bajada del Osua, pinchazo, avería, no pudo entrar. Igual se puede sacar la espina Baqué en el Valenciaga, ¿no, Jon? Ya sabes, hay que vigilar a estos, es fácil. <laughs> Se puede hablar en vasco? Bai, jakina, bai. Bai, ba, ilusio handiakin gatoz karrera hontan, ekipo potentiakin da eskerda eskubi dazkagun hauei zaintzen saiatuko gara karreran. Zaintzen da errematatzen. Hori zaila izango da. <laughs> Jon, joan den igandekoa zorte txarra, eh? Bai, justu Elosu jaisten kilometroa falta zala edo errua lertu ditzaiten da neutroa etorri izan, baino nola erruera disko dazkaun, ezin izan ziaten aldautan gelditu ginen. Ja. Eta justu hor, momentu hortan, Laboral Kutxa ari zen karrera hautsi nahian, jaitsieran, ba, erabat eroen moduan, ea lasterketa hausten zen, ea Lizartekoak atzera gelditzen ziren, eta hor lanean jota zu Gaizka Sotil zegoen. Gaizka, Valentziagara hanka on honekin ailegatzen zara. Sasoi on onean zaude, nahiz eta momentuz lan egitea tokatzen zaizun, baina taldea orain arte izugarrizko emaitzak lortzen ari da. Bai, azkenean, taldeko danak daz, oso ondo formaz, da ni ez tozte importa taldekei laguntzei irabazten, azken gero etorrikoa neu laguntzeko modun, así que gogoaz, korritzeko karrei, da aurrera, hori zoni, egurre mota. <laughs> Prestatu, eh? <laughs> Laboral Kutxa egurra ematera dator. Norekin jokatu daiteke lasterketa? Ze irabaz, bueno, Paredes ez dator, hori esango dugu, Paredes esprinterra Zornotzara doa, baina bai Asier Etxeberria, Gorlan bigarren egin zuena, etorriko da, Lizarran bigarren egin zuen Unai Iribar, hor etorriko da Eneko Aramendia Laukizen irabazi zuena, tira, plantilla ona. Bai, azkenen, danok egongo aurre aurrien, da ikusiko hau, zein dauen onduen, da eingo berba, da onduen doiena, ba, aritxe lagun da, listo. Norbaiti inporta zaio euria egiten duen ala ez igandean, Oier? Ez. Eta Iñigok San Miguelko jaitsiera oso ondo ezagutzen du. Inporta zaizu euria egiten badu? Bai, da. Esan nahi dut hori erorita dagoelako San Miguel jaisten. San Migueleko lurra ondo, ondo. Gustatzen zait euriarekin, euririk gabe eta ja berdin zait euriarekin, ba, gogorragoa eta niretzat hobeto, beraz. Berdin dio. Arkaitz Agirre, begiratu duzu zuk eguraldi pronostikoa? Eizer Hirumeteko txirrindularia dugu. Bai, bueno, apur bat behitxugu eta, bueno, hasiera baten ez da euririk emon da, baina, bueno, hasi azkein aldan baldatu eta edo zera da, paseu. Zuk ezagutzen duzu Balentziaga. Aurtengo Balentziagarako Eizer nola dator, ze prestatu duzue? Bueno, hasiera baten taldeko bi txirrindulak iko guzen, disputa hau edo ondo egiteko moduen, eta bestiek, ahalegindu gara, ba, eurei laguntzen, apoietan, eta ezin badan irabazi ba, guk ezin bagun irabazi, ba, taldekideek irabazten ahalegindu behar gara. Julen Amarika, ba, veteranoetako bat, eh? Aurten, Telkom taldean, iaz bezala, Espainiako Kopa disputatzen, eta puntan, igual xeuxe falta zaigu aurten iazkoarekin konparatuz, Julen? Bai, ba, bueno, aurten apur, txarrago hasi gara, bai, bueno, denboraldia oso luze egiten da, osea que, ba, hori, puntua hartzen joan, eta, ba, datorrenean, ba, hori, saiatuko gara. Zer da Balentziaga zuretzat? Karrera oso gogor bat. <laughs> Baina, bueno, ba, hori, ze azkenean nitzako ez da oso karrera ona, bai, ba, hori, ahalegindu behar gara, ba, ekipoagaz ondo egoten, eta, ba, hori, laguntzeko, eta ia, ba, Marc daukagu profesionaletatik, jaitsi dana, eta Marc Buades, eta hori, ba, hor dabil, ba, nahiko ondo dabil, eta berari laguntzeko. Beraz, bera izango da taldeko liderra esan dezagun nolabait. Eulen taldea oso oso gauza txukunak egiten ari da. Eulen taldean, Gorlan adibidez, bueno, aurre aurrean ikusi genituen, Jokin Sarasola, Aritz Kortabarria. Jon Ibarluzea juveniletatik pasa da, etxeko txirrindularia da, hemen albokoa, Elgoibarkoa. Eibarkoa, bertakoa. Zer da zuretzat, pentsa, zuk Balentziaga ezagutuko duzu ume-umetatik eta orain protagonista izan zintezke. Zer da zuretzat Balentziaga, Jon? Ba, azkenean txikitatik ikusitako karrera ez, txiki txikitatikan, heldu eguna heltzen zanean, ba, karreterara ateatzen ginen bera ikustera, eta orain ilusio askokin korritzeko eta ondo itxeko. Eulen temporada txukuna egiten ari da. Zerbait berezia egin duzue Balentziagarako, zerbait bereziki prestatu duzue? Bueno, Ezin da dena esan, esan daitekena. Taldia gogor dator, ez? Baditugu pare bat txirrindulari forma onean, eta bueno, ba, beraien laguntzei saiatuko gara postu onak lortzeko. Mikel Mujika, Eibar Hiria, Energia Hiria taldeko txirrindularia, taldeko liderra esango dugu. Iaz, Valentziaga ona egin nahi zuen, eta azkenean luzitu, etxekoan, Santikutz sarian luzitu zen. Emaitza ikaragarria lortu zuen han, eta aurten ere esango dugu mailari eusten ari dela, ze puntan zabiltza, Mikel. Valentziagara nola ailegatzen zara? Ze hau zaindu beharreko txirrindularia da. Bueno, ba, nik uste poliki poliki puntu hartzen gaudela temporada luzea delako, eta nik uste bastante ondo etorriko natorrela. Ikusiko dugu karrera gogorra eta polita da, eta hori da prestigioa ematen diona, eta nik uste dut irabaztea ez dakit, baina behintzat saiatzera bai, eta nik uste dut taldeko, herriko taldeko taldearekin, ba, polita izango zela. Dudarik ez. Desberdina da, zuek ez duzue Kopa Espainia osoa egiten, desberdina da Kopa Espainia disputatzen ari den jendearekin korritzea ala ez? Ba, guretzako azkenen ez da Kopa Espainia osoa korritzea bezala, guretzako die klasika desberdinak, hiru klasika korritzen ditugu guk, Aiztondo, Balenciaga eta Legazpi, eta korritzen ditugu individualmente, ahal dan, resultado onena egiteko. Oier, balio ote du Balenciaga irabaztea profesionaletara pasatzeko? Hori diote behintzat, orain. Irabazi dutenek horian daude eta, bai, karrera polita. Bi profesional ditugu, Mikel Aristi eta Peio Goikoetxea. Mikel, zuk korredore, imagina dezagun zu zuzendaria zarela profesionaletan eta korredoreak fitxatu behar dituzu, kurrikulunean begiratu egingo zenuke Balenciaga irabazi duen ala ez? Epa, arratsalde on. Bai, seguru begiratuko nebala, lehen be komentatu duzue, urte guztiko probei garrantzitsuena da, eta bueno, argi dago lasterketa hontan, emaitza on bat lortzen dan txirrindulari gisa, maila hortan, onenetariko izango dala, ez? Orduan, bueno, seguru kontutan hartuko nabala. Mikelek igandean volta bukatu zuen, Kataluniako volta, eta World Tourreko lasterketa da, bi etapatan bosgarren sailkatu zen, beraz sasoiko dago Valentziagan, ez, itzulian ikusiko zaitugu, Mikel? Ez, ez naiz, itzulian irtengo, etzi noia Frantziara, han, pare bat klasika dauzkat, eta bueno, aurten ezingo naiz egon itzulixan, a ber, hurrengo urtean tartetxo bat edukitze duten. Oso ondo. Peio, Ermukoa, zuk Valentziagaren ibilbidea, ez dakit, igual apustu egingo genuke. Begiak itxita bai ala ez? Ez naz saiauko, baina, gertu ibiliko ginen. Zer iruditzen zaizu ibilbidea, Valentziagako ibilbidea afizionatu mailako txirrindularientzat? Ba, ondo dago, ez? Ikusten da danek hau irabazi nahi dabela, errekorridoa ondo egongo da orduan. Eskaparate bat da Valentziaga. Bai, ez? Aipatu dabe, ez? Ez dala baloratzen igual, ze karrera daukagun hemen, bo, baloratzen dugu, ez? Baina, eurek jakitzia, ba, ze karrera daukagun hemen, da aprobetxatzia, ze oso politxa da karrera hau korritzia. Nik benetan, txirrindulariei entzun diezue eta egitan esaten dizuete, ez hemen daudelako, baina momentu honetan afizionatu mailan eta gure taldetan aukeratu beharko baginitu txirrindulariak onenak hemen dituzue. Eta entzun duzue, batzuek onenak izan arren prest daude euren taldeko liderrentzat lana egiteko. Espero dezagun hori gero baloratua eta, balorean jartzea jarri behar duenak. Txalo handi bat eskatuko dizuet txirrindulari hauentzat. Eta agurtu aurretik, gauza asko esan da, beste asko esan gabe geldituko ziren, norbaitek galderarik egin nahi baldin badu, diruetaz eta inork ez du hitz egin. Diru asko dago irabazten duenarentzat eta, Beñat? Asko kostatzen da Balentziaga? Bai. Bai. Alkateak esan du, galdetu gabe esan du. Afizio natu mailarako lasterketa bat izateko, bai, presupuesto handitxoa daka. Erraza da laguntzak lortzea edo nola daramazue hori? Beti udaletxetik laguntza handia izan dugu beti, ziklista azkenean eskatzera joaten garen bakoitzan beti esan du berak ere bai. Azkenean ondo eramaten gara edo ondo konpontzen gara, eta udaletxetik ere beti eduki izan dugu laguntza lasterketak organizatzeko. Gero, herriko komertzio txiki eta taberna, dendak eta enpresak eta azkenean ate asko jotzen dira, baina bestelako komertzio, denda, taberna, enpresak oso ondo konpontzen dira ere bai, da laguntzen digute urteko, ez bai Balentziaga eta bai beste probekin bai, diru kopuru txiki, handi, ba, laguntzak altuena, baina bueno, guztiarekin azkenean urtea betetzen da. Nik ez dakit, apustu jokoetan eta Balentziaga azaltzen den. Imagina azaltzen dela, galdera bat bukatu aurretik. Mikel Mujika, favoritoa Balentziagarako, izen bat. Mikel Mujika. Jon Ibarrundia, favoritoa. Apa, ja, dago geratzea eta Ba, guzti. Euken Gallego. Julen Amarika, Euken Gallego bere taldekidea da ikusten duzu, eh? Baina hemen zuzendaritzako eta bat duen bazta ere. Julen Amarika, favorito bat. Jon Marc Juárez edo Romi Gorosito. Arkaitz? Avellaneda. Ah, bueno, aurten egin du ja puesto polit bat. Gaizka Sotil. Edonor, taldetik edonor. Bat, esan dugu. Asier Etxeberria, Gordan bigarren egin zuen. Iñigo Elosegi? Ba, ni Iñigo Elosegi esango dut. Vale. Jon Agirre? Javi. Javi Gil. Bai, lehengoan bigarren gelditu zen, ea, lortzen duen. Eta Oier Lazkano? Nicolau esango du. Joel Nicolau. Zure izena zu lana egitera. Ba bueno, entzun dituzue, izen batzuek, horiek eta beste guztiei ere 175ak mesedez animatu, 177 kilometroko lasterketa gogorra da, eguraldia badirudi ez dela oso ona izango, eta horrezaz gain, estatuko txirrindulari onenak hemen izango dira, beraz, maila esaten da, irabaztea garrantzitsua da, baina baloratu behar da aurkariak zeintzuk diren. Eta hemen irabazten duena onena izango da, aurkariak ere onenak baitira. Mila esker guztioi, igandera arte.